Ba, Rocío Mesaren Sekaderos eta Koreedaren azkeneko pelikula Broker ikusi ditut azken aldean. Butakako ikuspuntutik, Uxue Arceluzen kritika. Rocío Mesaren Sekaderos pelikula dago Andaluziako herri batean kokatua, herri txiki batean, eta hor ikusiko ditugu bi neska protagonisten bi errealitate desberdin. Bata izango da bera 9 urte inguruko aur bat, Madrilen bizi dena, baina aitona monak herri hortan bizi dira eta bisitan doa, uda bertan pasatzera. Eta beste izango da Nieves, dala herrian betidanik herrian bizi izan den nerabe bat. Orduan, hor ikusiko dugu nola herri txiki bat da, tabako plantazio zingurauta dago, eta gehien bat hortara dedikatzen dira, ez? Eta ikusiko dugu nola aur gaztearen, aur txikiarentzat gauza bat berria den, beretako mila abentura dauzka bizitzeko hor, gauza guztiak egiten zaizkio berriak eta ez ezagunak, eta aldiz Nievesentzat beti danik hor bizi dela ba, ito egiten duen, ez? Beti bizitu izan du esperientzia hori edo eta itogarria egiten zaio. Asko gustatu zait nola uztartu dituen bi errealitate horiek Rocío Mesak, eta horretarako ere erabili du beste elementu bat dala fantasia puntu bat ematen diona pelikulari da tabako ostoze egindako monstruo bat. Eta hasiera batean badirudi fantasia kutsu hori okiko duela pelikulak, baina egia da aktoren taldeak ematen diola naturaltasun kristona historioari, dira aktoreak ez profesionalak, ustez bakarra dala profesionala, herriko pertsonak dira, bizilaguna dira, eta irutzait oso ondo egin dula lan hori ba, zuzentzeko garaian ere nola ematen dioten realismo puntu hori eta aldi berean dakagun beste fantasia puntu hori bi mundu horiek oso ondo uztartzen ditu Rociok. Hanmadiro marazamenan, zonirago... Irokazu Koreedaren pelikula berria, Broker, Ego Korean grabatuta dago, eta bertan kontatzen du nola neska gazte batek bere semea eliza bateko atean uzten duen, eta badaude bi gizon montatu dutela negozio bat horra ate hortan uzten duzen aurrak saltzen. Orduan neska gaztea konturatu egingo da zein den behaien asmoa, eta erabakitzen du beraiekin jutea guraso batzuen bila bere aurra guraso horiei saltzeko. Hasiera batean badirudi pertsonaia guztiak, zaila da ikustea pertsonaia horien alde ona zein izango dan, baina Koreedak oso ondo egiten du juten da marra zen gutxinaka pertsonaia koitzak zein ze iragandakan, eta jungo gara ikusten pertsona guztiak ez direla horren onak edo horren txarrak, eta bere hasiera batean pertsona onak direnak pentsatuko dugunak badaukatela behaien alde txarra ere. Eta gehien bagurtu dut zaitena izan da, sartzen ditu, bata besterekin zer ikusirik ez dazkan pertsonaiak furgoneta batean, eta nola amaitzen duen pertsonaiek bilakatzen dira familia bat, eta irutzen zait ere oso eraginkorrean egiten duela, nola familiarik ez dakaten pertsonaiek familia bilakatuko diren bata bestearena. Usama, urirang ize, hengbukezitzakuna, eh?